Aurkezpen berri bat sortzeko puntu-puntuan zaude? Edo lehenagotik egindako bat berritu nahian? Gure ikas-irakas prozesuetan, zuzenekoetan zein onlinean, diapositiba bidezko aurkezpenak edo diapositiba bidezko bideo aurkezpenak eguneroko kontu bilakatu dira. Halakoetan, komunikatu nahi izaten duguna zaintzea bezain garrantzitsua da testu ingurua kontuan izatea eta bisualki nola antolatzen dugun kontzienteki hautatzea. Horrek guztiak hartzaileari bidaltzen digun mezua prozesatzen lagunduko dio. Gure aurkezpenak birpentsatzeko, birmoldatzeko eta birziklatzeko funtsezko pistak dekalogo formatuan antolatu ditugu. Bat, diapositiba bat, idea bat. 2. Zenbat eta testu gutxiago, hobe. 3. Irudiak, mezuak indartzeko. 4. Adi diseinu arauei. 5. Bideoak 10 minutukoak gehienez. 6. Bideoaren audioa zaindu. 7. Azpitituluak bai, baina nahierarakoak. 8. Hartzaileari bideoa ikuserraz egin eta arintasunez hurbildu. 9. Lizentzia askeak lehenetsi. Eta 10. Difusioa hartzailearen arabera egokitu. Atal bakoitzari buruzko informazio gehiago infografia honetan topatuko duzu.